je vais rentrer le petit coton-tige, c'est un petit peu désagréable, mais ça n'est pas vraiment douloureux. Pandemiari buru egiteko lapurdiko medikuak ere proba antigenikoak egiten hasi dira, genetiko materiala baino, COVID-aren antigenoak miatzen dituzte orain. Eta orain arte ezagutu ditugun PCR proben aldean, hemen alde ona da, emaitza, aski laster jakin litekela, 15 minuta inguru. Itzorduak hartuz geroz, farmazialariek eta medikuek egin dezakete, eritasunaren sintomak dituzten jendentza da, 65 urte baino gutiago dituzten entzaten txusen. Sur toute la période qui a précédé l'apparition de ces tests, on se trouvait un petit peu désarmé. Tresna bat gehiago da, izurritearen astapenean PCR proba guti zuten, gero bakarrik batzuek egin zezaketen, eta epe luzea zegoen maiz proba eta emaitzen artean. Orain medikuek beren egoitzan berean egin dezakete lan berri hau. Joan den larun batetik 40 bat proba egin dituzte hemen, eta 140 inguruk positibo eman dute. Hainitzek erraiten dute min egiten duela, pixka bat beldurtua nintzen, azkenean ez da biziki atsegina, baina ez du sobera min egiten. Beraz nik ongi pasa dut, aski fite egina da, eta harrigarria dena da, 15 minuturen buruan emaitzak hor direla, eta beharrik negatibo atera zautala. Enintzen ez tulkari orai arte, beraz izaiten angi, birusa ukaiten handugu ere, asintomatikoak izanik ere, azkenean negatibo atera da, beraz, hobe. Erritar batzu tuarekin eginen diren proben zain daude, dena den argi izan behar dute, noizbait eginen diren olako proben ondotik ere, PCR-a egin beharko dutela. Si, un deuxième bar apparaît, il est positif.